Benetan, pozik zabete? Bai, oso. Hartu dezakegu? Bai. Astelenean irabazitako txapelak ekarri dituzue. Benetan, Haze hundiak diren, ez? Benetan ederra da, Ikusten duzu jartzen dut? Jaialai gara jartzen du. Jaialai gara. Ze polita. Bai, gu ere pixkat gara. Gaur behintzat, bai. Bueno, jai eta alai, bai. Tori, mila esker. Aizu, astelenean, jokatu zenuten finala irabazi, txapeldunak zarete, txapelak hemen dituzue, Durangoko Ezkurdi pilotalekuan. Pilotalekua prestatuta dagoelako. Ze nota jarriko zeniokete zuek, Erika, aurtengo txapelketari, zuen aurtengo txapelketari? Ni pentsa txapelketa oso nahi gule. Bi partiduk bixetan ibili ganaik ondo, ez gaku zuertago egun txarra, orduan gozo pozik. Bai, arai, garrantzitsua da esan duen hori, egun txarra ere ez suertatzea, zuek ongi egin duzue, baina sorte pixka bat ere alde izan duzue? Bai, ze gaina partido bat zan da hori galdu ezkero, ja finalin ez gien sartuko, orduan egun txarra tokau ezkero, ja... Eta zer moduz frontoian? Zer moduz Durangoko Ezkurdi frontoian? Nolakoa da frontoia? Gustatzen zaizu zuri frontoi hori, Erika? Nire bai, gaina guk ez daukegule bestien mogoko hainbeste indar, ez da handixe bez orduan gu alga heldu errogotera da joko politxoa. Eta gaina beteta dagoenean hobeto, ez? Bai. Hori zubidoia... Bai, arai, hori izugarria izango zen, ze partidak astelenetan dira, eta astelenetan ere frontoiak beteta, giroa zoragarria, horrek zuei lagunduko dizue. Bai, lehengo egunetik egon zen, bai, lehengo egunetik jente asko egon zen, igual lehengo ekuna proba gitxua, baina beste bixetan beteta egon zen frontoie. Baina urduri jarriko zareteal ere, ez? Sartuan, txapapate jende ipileo bat, zetu, ai, ama, egan etxea gungo naiz bueltan, edo ez? Bueno, bai, apurra da izan, gaina, guk normalin ez dugu jolazten nolan horremeste jentea, baina, bueno, ondo, ni pentsa dut gaina publiku txalo asko eta ondo egon zen. Eta nabaritzen alda frontoiaren betetasun horretan publikoa baten alde dagoen, bestean alde dagoen, Erika, hori sumatzen da? Bai, finalin, bai, askotan. Finalin publiku nahiko banan dute gozan, baina, por ejemplo, semifinalin asko igertzezan, ze gu Helenan kontra ginen, da Helena bertak usanez asko igertzezan publiko. Ordan zuek kanpoan jokatu duzu, ez da? Etxean bera jokatzen zuen, ez da? Baina astelenean etzen asko antzeman hori. Astelenean hortzen dituzen oso gertukoak ere hor izango ziren, arai? Bai, pioa jente juntzan, markinetipe bai. Euskal Telebistak ere eman ditu partidak, audientzia handieneko ordutegian, eta sekulako arrakasta izan da, Erika, zure ustez, zer duz estapuntak jendearen ikusmina ala bere ganatzeko? Ez da, ni pentsa gaina, kirol hain harina izeten, asko, tipo... Engantzatu egiten du jendea, ez? Ikustu oso hain harin doiela da harritxu itxosa. Kirole derra da. Gu behin laneko batzu joan ginen, egia da, mutiena ikustena joan ginen, Gernikara, eta, bueno, ez genuen uste, nik ja ikusitan neukan, harinautik, baina taldekide batzu komentatuta, esan zuten, super ondo pasatu zutela, oso harina, eta ja bukatu da demora bat, eta ja beste bat, bai. Bai, bixia da, ez da? Bai, ikuskizuna da. Bai, ez pilotaren abiaduraren gatik badela, baina aparte, kirola oso harina da, eta ikustekoa da, oso entretenigarria da, eta konturatzen zaren erako, pum. Ordu bete joan zaizu. Eta zuek konturatu zarete arai, adibidez, aparraldi honetan, telebistan indarra ere hartzen ari direlako, frontoiak betetzen ari direlako, zuen lagun artean inguruan adibidez, zesta puntari dela alako indartxo bat hartzen, gazteen artean, sumatzen duzue aparraldi hori? Bai, mutien Winter Series azbe, markinen ni pentsa dut, bueno, lehen be markinen bada afizinoie zestiaz, baina honino gehiago gondala da, igual nesken azbaia, neska gehiago animetan dizen. Erika, hitz egin dezagun orain finalaz, oso borrokatua izan zen, 12-15 eta 14-15 irabazi zenuten, nolako izan zen finala zuen ikuspegitik? Lehengo zetin erretza irabazi gendun, baina momentu baten bezekigun zeinek irabazikoan, zeuen klarun, da bigarren zetin oso parekatute juzan, da edo zeinek alban irabazi, guk momentu baten bezgendun ikusi, ez ginen ikusi irabazle, da hori tantu gutzatu urtezan, da hori bezu ertiz esan. Bai, azken tanto horietan oso konzentratuta egon beharko du batek, ez da, arai? Bai, gaina Maialenek faiagoan atzenengo tantu da, Maialenek ez dau faietan olako pelotak normali, baina atzen nintzen ipentzot kantzaute bai, da ja, nervixupe bai, ja tanto bat da guk irabazten gendun orduan gure alde jauz izan.
Erika, nola prestatzen dira finalak? Entrenamendu gehiago egiten da, burua da landu behar dena? Bai, ni pentsot entrenamientuk ez dela hainbeste. Hainbeste denpora ibili da gero gauzia pentsau bidana zeinen kontra bukezun bai, da pelotin ora bota, da... Estrategia prestatu behar da orduan? Hortan aritu zineten? Bai. Eta gero esan digute oso ondo molatzen zaretela. Bai. Azkenean zuen arteko harreman horrek ere lagunduko dizue. Bai, bueno, txapelketa asko jola ez deuz elkarraz, da ni pentsat ondo jola ez deula elkarraz, ondo arreglera zela. Eta asko ezagutzen duzu elkar, onerako eta txarrerako badakizu bakoitza nola jokatzen duen. Bai. Bagoratu ezagun Erikak eta Araik nola irabazi zuten Winter Series finala. 14. Erika Mugartegiren sakea. Maialen. Aire. Baizino. Arai. Baztertu. Mucho. Maialen. Botea. Egin eta bukatu da. Erika Mugartegi eta Arai Lejartu dira Master Serieseko lehendabiziko txapeldunak. Erika Mugartegi finaleko gazteena 14 urte baino ez. Eta Arai Lejartik bi gehiago 16 denak ari dira. Ikuskizunaz gozatzen, goi mailako finala eskaini digute. Eta horren lekuko hemen izan diren azkiren zaletuak jozu. Sari bat jaso dira dute. Jokalarik onenaren saritzen mote Erikai. Etzen erraza aukeratzen, nori eman, baina... Erika, jokalari onenaren sari ere zuretzat izan zen. Bai. Gustora. Bai. Zerbait ongi egingo zenuen. Bai. Erikak ez daki, baina fan oso on bat dauka ondarrun, Ainhoa Etxebarriaken hitz egin dudalako eta esan dit, oso fana dela zuela eta izugarri harritu da gelitu zela zure jokoarekin, beraz, gero firmatu jozu Mira, hori ere polita, ez da? Nire ustez da dantza bat. Hain polita eta mugimendua eta gora. Luzatu egiten. Baina gero indarra, bai, kompletua da, ez? Bai. Zelantzen dezue, kiroldegian ordu pilo bat, korrika, mendian, elikadura, zein da? Guk ez, guk ensaio bitxegu da partido jokatu. Horxe da. Eta kitxo? Agian animatuko naiz. Zuta bio. Eurrengo finalan ikusten zaitugun. Aizu, eta zuek orain, finaleko orain ikusi ditugun bezala irudiak ikusten dituzuenean, ze sentitzen duzu, Oso momento politxe izan, emakumientzat be oso garrantzitsu nitzat, aurrera pauso handi bat, da ia olako gehiago agertzen dizun. Arai, esan egia, zenbat aldiz ikusi duzue finala edo azken tanto hori behintzat? Banik, ointxe ikusi dut bigarren ez. Benetan? Bai. Ikusi neban, amaitxu partidu da etxak nintzenin, bertan afaltzen ikusi neban, da ointxe barriro. Bueno. Begira. Zuen artean askotan jokatu duzuen arren, agian kasu honetan Euskal Telebistatik ikusita, kamerekin eta ezberdina izan zen pixkat, errespetu pixkat ematen du hor final bat jokatzea telebistan. Edo ezberdina izan zen sentimendua. Nitzak kamarak beti di importanti gatzenin, jokatzen baina beti bentzetozu kamari hau gizte Bai. Baina, nitzat mikrofonu geisha. Baita. Mikrofono bari jola ez dezunin, ez da, beste, igual zure burua izuz ez baina mikrofonuaz ja... Dana entzuten da. Bai. Ordu, saber esaten dezuen, ez? Egia da. Estatistikai begira egon gara. Erikazuk 14 tanto egin zenituen, 30 tantotik 14 zuk egin zenituen, bada marka. Bai, gehixenak seguramente atza botata izango zin. Eta gero, tantoak egitea gauza bada, eta tantoak ez galtzea edo defenditzea ere beste bat da. Zuri hori tokatu zitzaizun, ez da? Zuk 3 pilota besterik ez omen zenituen galdu? Bai, bueno, Maialen da bisok ibili ginen, ni pentsot bastante zartzen, asko, da Erika bai, ez ban, xoixo bat befaiau. 14 tanto egin eta defentsan 3 besterik ez galduta, horrela zue irabazterik ez dago? Hala? Oso importantia defentzi. Atzen inez, botaten batzu ezin bazo inez ebez, tantu keitxu baina zuri gehiago haitzen batzu. Eta zer da zailagoa, hartzea edo botatzea? Nik uste hartzea, ez? Bueno, segun nondik hartzezun.
Nora joaten dan pelota ere, bai. Hormaren kontra behar bada hartzea zailagoa izango da eskuinaldean baino, Bai. ez? Noski? Hori pasau zanatzen nengo tanton. Hori da, hori da.